Kaixo guztioi, egiten dugu bideo berri bat, jarraitzen dugu uhinekin, eta honetan zentratuko gara uhinaren ekuazioan. Ikusiko dugu uhinen ekuazioa zelan adierazten da, gogoratu ari garela ikusten uhin harmonikoak, uhin harmonikoen iturria aigidura harmoniko simplea burutzen duen objektu bat izan daiteke, malgukia, makila, soka, gure eskua, edo zer, eta uhin harmoniko horiek izango dute ekuazio jakin bat. Hori da ikusiko duguna, eta baita ere joango gara ikusten, ora gertzen diren magnitude bakoitza zer adierazten duen, zer ez duen adierazten, eta helburua pizkatxo bat da ulertzea uhinaren ekuazioa. Esan bezala, gure uhina edatuko dena, hasieran izango du gorputz bat edo objektu bat egituko dena igidura harmoniko simplea burutzen, eta hori da edatuko dena medio batan zehar. Ogoratu dezakegun igidura harmoniko simplearen ekuazioa. Egoratu ari gara esaten igidura harmoniko simple hori vertikalean gertatuko dela, horregatik i grekoa jartzen dugu isa jarri beharrean, igidura harmoniko simplearen aurreko gaian beti jartzen genuen isa, horizontalean ulertzen genuelako, baina berdin dio, bai vertikalean eta bai horizontalean berdin gertatuko da igidura eta bere ekuazio hartaz berdina izango da. Orduan goratzen bauzue, da geneukan elongazioa, izango zela amplitudea bider sinu, hemen geneukan pultsazioa, esatea, igidura harmoniko simplean erratzen nintzela gauza batetan. Esaten nuen pultsazioa zela F, pultsazioa omega izango da, bale? Da, simaz, bipiko faktorea dago, baina esatea, hau da abiadura angeluarra, pultsazioa maiztasen angeluarra, bider denbora gehi, hasierako fasea. Hau ulertzeko, joan aurreko bideotetara azalduta dagoelako. Eta orain uhinak agertzen dira. Ulertu behar duguna, urrengoa da, alde batetik izango dugu iturri bat, igidura harmoniko simplean egituko dena, eta azkenean honetan jakin nahi dugu gorputz honen, posizioa, altura vertikala, ea noiz dagoen horreka posizioan, noiz minusan, noiz plusan, eta hori denborarekin gertatzen da. Zer da gertatzen dena gure uhinean mugimendu hori edatuko dela, marraztuko dugu zerbait marraztearren, baina idei bat izateko, horrelako zerbait egingo du gure soka, hasieran pausogunean zegoen soka horrelako zerbait egingo du, eta orduan interesatuko zaigu, posizio batean, hau da, isa balio jakin batean, eta baita ere une jakin batean, zergaitik, hasieran horrela dagoelako, baina hori mugituko da, eta segundu batzuk igarotzen direnean, horrela egon beharrean, horrelako zerbait izango genuke, edo beste modu batean. Eta orduan, hemengo partikula, horko partikula, ez du izango beti altura berdina, joango da oszilatzen, eta zeren menpegongo da alde batetik zein denboratan gauden, eta zein posiziotan gauden. Horregatik interesatzen zaigu jakitea zein den gure uhinaren elongazioa, elongazioa orain izango da y-koa, eta elongazioa goratu dela puntu batek oreka posiziotik daukan distantzia, posizio jakin batean, eta baita ere une jakin batean. Horregatik orain i ez dago bakarrik teren menpe, iturrian ez dagoelako menpekotasuna horizontalarekin, baina uhinean ez da berdina izango une jaki batean puntu hau eta puntu honen elongazioa. Puntu honen elongazioa zer izango da, eta honena a. Eta une berdinean aldatzen dena da posizioa. Beraz, elongazioa orain definitzen dugu posizioaren eta baita ere denboraren menpekotasunarekin. Eta horrela geratzen zaigu ekuazioa. Gauza batzuetan oso antzeko da, agertzen zaigu berriz ere amplitudea, biderkatzen sinu batekin. Beraz, hemen gauza gehiago agertzen diren arren, sinuaren balio maksimo izango da plus bat edo minus bat, eta arekin biderkatzen badugu berriz ere ikusiko dugu uhinaren ekuazio mugituko dela plusa eta minusa bitartean. Eta ikusten duzu hemen zela uhina derrepenten ez dela joango minusa baino handiago den balio batera. Ez erraitik sinua jarraitzen delako plus bat eta minus bat bitartean, eta horregatik uhinaren balio maksimo izango da plusa eta balio minimoa minusa. Baten batek esan dezake, igual nahiago dut gora izatea plusa eta bera minusa, hori hautazkoa da, bakoitzak erabaki dezake, azkenean ez dauka inolako eraginik errealitate fizikoan. Hauek biak konparatuz, ez gara sartuko omega T honetan, badago bideo bat zinetan igidura harmoniko simplean azaltzen dugun zenolako eragina daukan honek. Hau da, abiadura angeluarra, maiztasun angeluarra, zenbatetan handiago izan, horrek esan nahi du azkarrago oszilatzen dela gure iturria. Horregatik, lortuko genuke uhina izango zen, izango zituen oszilazio gehiago, zenbat eta hau handiago izan. Bestetik daukagu hasierako fasea, hau baita ere agertzen zen igidura harmoniko simplean. Hasierako fase honek esaten diguna da non hasten den hasiera batean, gu kronometro batekin erabaki dezakegu noiz den hasierako unea. Hasierako unean
iturrian honengo da, oreka posizioan, horrela bada, hau 0 balioko zuen, baina beste posizio batean erabakitzen badugu T berdin 0 izatea, orduan hasierako fasea basartu behar dugu. Eta gainera, horrek orain, eragin gehiago izango du, hemen beste termino bat agertzen da, ez da horren erraza izango hemen bezala, baina ariketak egiteko modua berdin-berdina izango da. Hasierako fase honek, azkenan esaten digu, iturrian on zegoen hasierako une horretan. Eta bestetik, bueno, eta garrantzitsuena kasu honetan berria delako da, hau. Hemen ulertu behar duguna da, hemen sartzen zaigula izaren menpekotasuna, hau da, depende non gauden, posizio ezberdina izango da. Hemen agertzen da gauza berri bat, uin zenbakia. Uin zenbakiak hau definitzen da bi pi zati landa bezala. Eta goratu landa edela, bai, fasean dauden bi puntuen arteko distantzia. Hauek badira bi puntu fasean daudenak, ze bi puntu hauek biak daude amplitude maksimoarekin, eta fijatzen bazarete, bueno, dira puntu berdin-berdinak, bai, egoera berdina daudelako, haien elongazioa berdina delako, abiadura berdina delako. Orduan, definitzen badugu bi hauen arteko distantzia, esaten badugu hau dela landa, goratu hau dela uin luzera, vale? Fasean dauden bi puntuen arteko distantzia da uin luzera. Eta kada bi pi zati landa. Horrek esan nahi du, K handi batek izango duela landa txiki bat. Eta nolabait K eta omegak eragin antzeko izango dute. Hau da, ikusi genuen bezala zenbat eta omega handiago izan, orduan eta osilazio gehiago gertatuko dira, ezta? Ba, izarekin, karekin berdin izango da. K handituz gero, lortuko duguna izango da, osilazio gehiago gertatzea espazio berdinean. Hau da, imaginatu, hemen daukagula horma bat, K zenbatetan handiago izan, orduan eta osilazio gehiago gertatuko dira distantzio honetan. Omega egiten duela da, denbora tarte berdinean egotea osilazio gehiago. Modu oso antzekoan daukate eragina uinaren gainean. Omega eta K handituz gero, ikusiko ditugu osilazio gehiago. Baita ere, komentatu nahi nizuen, hau da horrean idatzi dugun ekuazio, bai, uin harmonikoarena, amplitudea, eta hemen agertzen da osilazioak handiak edo txikeko izango diren omega eta karekin, eta zerako fasea. Berri idatzi dezakegu, kontuan hartuta omega dela bi pi zati t eta k dela bi pi zati omega, eza bi pi zati landa parkatu, atera dezakegu, omega hau bihurtzen dugu honetan, k hau bihurtzen dugu honetan, ateratzen dugu bi pi faktore komun bezala, eta geratzen zaigu hau bezalako zerbait. Zaten zueta hau, batzuetan ekuazioak modu honetan emango dizkizuete, eta modu honetan ja zuzenan ikusi dezakegu zein den t eta landaren balioa. Vale? Baina ekuazioa berdin-berdina da, biak erabil daitezke, kontuz goratu fasea dagoela parentesiaren kanpoaldean, eta honekin naiz gehiago luzatuko. Zertan jarri nahi dut orain enfasia honetan. Hemen jarri dugu minus plus, eta batematek esan zuen, jopen, zaitik ez duzu jarri plus minus. Vale. Jartzen dugu horrela, eta ulertu behar dugun gauza bakarra da. Gure uina edatzen bada eskuinera, hau da, zuek hau ikusten baduzue, zuek ez dakizu uina eskuinera edo eskerrera doan. Ikusi behar dugu evoluzioa, ikusi behar dugu denboran. Horrelako zerbait egiten badu, eta gu ikusten badugu noranzko honetan egiten dela, orduan, ekuazio honetan jarri barko egunuke negatiboa. Eta hau da pizkat kontraintuitiboa guretzat. Ez gara sartuko azalpenetan, baina jakin baruzue uina eskuinera edatzen denean, izango dela negatiboa. Aldiz, uina edatzen denean eskerrera, imaginatu horra joan beharrean eskerrera egiten duela, orduan, ekuazioan jarri barko genuke positibo. Hau da, ekuazionetan nik omega t eta k izan artean positiboa ikusten badut, badakit uina eskerrerari dela edatzen. Eta aldiz, hauen artean negatiboa ikusten badut, badakit eskuinera edatzen ari dela. Eta bukatzeko taula hau hemen jarren nizuen, igual egin pantailazo bat edo gorde, bai, hauek dira agertzen diren magnitudea gure ekuazioan, amplitudea, elongazioa, hemen bere esanaia gutxi gora berakoa eta bere unitatea. Gogoratze bakarrik bai pultsazioan eta bai uin zenbakian gogoratu radiana adimentsionala denez batzuetan ez dela agertzen, eta baita ere unitateak izan daitezkela S ber minus bat edo metro ber minus bat. Vale? Radian kendu daitekelako hortik. Ikusi dugu amplitudea, dela distantzia maksimoa aurreka posiziotik, elongazioa da puntu eta denbora jakin batean zenbateko distantzia dagoen, bai, uinaren posizio horretatik oreka zentrora, uin luzera izango da fasean dauden bi puntuen arteko distantzia, periodoa fasean dauden bi puntu hoiek lotzeko zenbat denbora behar dugun, maiztasunak esango digu segundu batean zenbat osilazio, F handi batekin izango ditugu osilazio asko, F txiki batean osilazio gutxi. Edapen abiadura izango da, eta ikusiko dugu hurrengo bideo batean hobeto hitz egingo dugu nahi buruz, baina da,
Alde batetik daukagu vibrazio abiadura, eta izango da puntu batek zenolako abiadura daukan vertikal horretan, eta beste alde batetik uina zenbateko abiadurarekin edatzen den izardatzean. Pultsazioa komentatu dugu, eta uin zenbakia baita ere.